Kaixo ikasleak. Bueno, ja, heltzen ari gara gai honen amaierara, eta laster aukiko duzue azterketa, ezta? Orduan, gaurko bideoa, doa apur bat egokituta zuentzako, ia ze ariketa mota sartu aldiren ekuazioen azterketa honetan, bai? Orduan, badaude ariketa batzuk, gomendatzen dizuedanak errepasatzea, bai? Adibidez, lehenengo mailako ekuazioetan dituzue ekuazio mota hau adibidez, ditugunak parentesi artean polinomio bat, bider zatiki bat, ikusten duzue, zelan dagoen zatiki bat, bider polinomio bat, zatiki bat, bider polinomio bat, bai? Eta batzutan polinomioaren barruan ere zatikiak daude, adibidez hemen, bai? Orduan, nondik hasten gara ariketa mota hau egiten, bai, azterketan agertuko dena ia ziur, lehenengo eta behin parentesiak kendu behar ditugu, bai? Beraz, hasten gara biderketak egiten. Bieren bider X, bieren bider hiru, baina, klaro, zelan egiten da hau? Bueno, Xak, adibidez, lehenengo X honek, ez badauka izendatzailerik, guk badakigu izendatzailean bat duela, ezta? Eta honek gauza bera. Eta badakigu bi zatikien arteko biderketa egiteko, egiten dela jarraian, ezta? A bider C, B bider D. Orduan hori egingo dugu, bi X zati hiru izango da, bieren bider X. Ken bi bider hiru sei eren, gehi urrengo parentesia, bat bider X, bai, honek dauka bat, eta bat. Bat bider X, X eta bost bider bat, bost. Ken, kontuzik horrekin, bai, plus bider minus, minus. Bat bider bost, bost, bost bider bat, bost. Berdin, jarraituko dugu, hiru X zati bost, bai, honek bat. Hemen, bigarren parentesi, bigarren monomio hau biderkatzen dugunean, bai, zatiki bider zatiki, hiru bider bi, sei, eta behan, bost bider hiru, 15, bai? Eta azkena, bakarrik dagoenez, berdin utziko dugu. Hau, lortzen dugunean ja, badaukagu lehenengo mailako ekuazio, normal edo, simpleago bat, non izendatzaileak dituena, bai? Eta izendatzaile hauek kentzeko, egiten dugu MK, kasu honetan 15 da. Eta jarriko dugu 15 izendatzaile guztietan. Beste guztia, ikur guztiak kopiatzen ditugu berdin. Eta gero, 15 zati hiru, bost bider bi, 10 X. 15 zati hiru, bost bider sei, 15 zati bost, hiru. 15 zati bost, hiru, bider bost, 15. 15 zati bost, hiru. 15 zati 15 berdin geratuko da, eta hau ere. Eta orain ja, kendu ditzakegu izendatzaileak berdinak direla. Bai? Lehenengo mailako ekuazioa denez, Xak alde batera eta zenbakiak bestera. Beraz, 10X, gehi 3X, ken 9X, ken 4X. Eta beste aldean, zenbakiak 6, gehi 30, gehi 15. Bale, orain, egiten ditugu eragiketak, eta kasu honetan lortzen dugu 0X. Eta beste aldean, 50. Zer gertatzen da, 0 bider zenbakiren batek, 0 bider zerbait emango du 50? Ez. Bai, kasu honetan, ez dauka soluziorik. Bai, lertuta? Bueno, eta ja bigarren mailako ekuazioetan proposatzen dut ariketa hau, bai? Eta zertan fijatu behar gara lehenengo eta behin? Zer ikusten duzue hemen atentzioa deitzen dotzuena? Zer deitzen dotzue atentzioa?
konturatu behar zarete, hemen zerbait arraroa dagoela. Eta hemen, zerbait arraroa ez. Dira, biderkadura nabarmenak, bai? Biderkadura nabarmenak, A, ken, B, karratu. Eta, A, B, B, bidera, ken, B, A, karratu, ken, B, karratu. Bai? Orduan, konturatu behar zarete hor formula dagoela eta aplikatu. Bai? Eta gero, beste gauza bat kontu handiz ibili behar garena da, minusa dagoela zatiki baten aurrean, beraz, ikur guztiak aldatu beharko ditugu gero. Bai? Orduan, horrek bi gauzak kontutan badaukazuez, ondo egingo duzu ariketa. Bai? Ia, goazen, hasiko gara. Hasten gara, lehenengo, hemen daukagu monomio bat, bider polinomio bat, bai? Beraz, egiten ditugu biderketak, lehenengoa bider lehenengoa, lehenengoa bider bider. 3x karratu, gehi 3x. Bale, jarraitzen dugu. Ken, x ken bi karratura, beraz, esan dugu, biderkadura nabarmena dela eta formula aplikatu behar dugu. Beraz, x karratu, ken lau x, gehi lau. Bai, nik buruz egin dut, eta ez badakizue buruz egiten, lastai jartzen duzue eragiketa guztia, bai? Hurrengo biderkadura nabarmena, x gehi bat, bider x ken bat, eta hori geratuko da, x karratu, ken bat karratu da bat, bale? Ja jartzen dut jarraia. Gehi, 15. Oso ondo. Orduan, lehenengo pausua, identitate nabarmenak aplikatzea, edo biderkadura nabarmenak, eta parentesiak kentzea. Oso ondo. Jarraituko dugu orain, kontuz negatibo horrekin, lehen esan dugun moduan, aldatu behar ditugu ikur guztiak. Baina, bebai konturatu behar gara, hemen izendatzaile bat dagoela, eta behar bada errezago egingo dugu, lehenengo izendatzaileak kentzen baditugu, bai? Beraz, jarriko ditugu MKT, bi eta beste guztietan bat dagoelez, bi izango da MKT. Holan jarriko dut, bestela guztietan bi, bai? Berdin da hori. Orduan, guztiari egin behar diogu bider bi, bai? Honek dauka bat, bi izati bat, bi bider hiru, 6, bai? Eta horrela guztietan. Hau berdin geratuko da, x karratu, ken lau x, gehi lau. Eta hemen, bi x karratu, ken bi, gehi 30. Bai, dena bider bi. Ja, kendu alditugu biak, ja jarri dugu izendatzailea berdin alde batean eta bestean, beraz kendu aldu. Eta orain, izan dugun moduan, negatibo hori aplikatuko dugu, parentesiak kentzeko. 6x karratu, gehi 6x, ken x karratu, gehi lau x, ken lau. Kontuz honekin, jarriko duten. Kontuz. Bai, hori izaten da, errore tipikoa. Bai, ez aldatzea ikurrak. Ez konturatzea negatibo horrek ikur guztiak aldatzen dituela. Bai, 10x karratu, ken bi, gehi 30. Orain, bigarren mailako ekuazioa denez, dena pasatuko dugu alde batera, berdin 0 beste aldean eriteko. Bai? 6x karratu, gehi 6x, ken x karratu, ken bi x karratu, gehi bi, ken 30, berdin 0. Eta hemen, orduan, eragiketak egiten, x karratuak x karratuekin batzen eta kentzen, bai? Xak xekin, bakarri daukagu zorrebiak, eta zenbakiak zenbakiekin, bai? Orduan, lortzen dugu 3x karratu, gehi 10x, ken 32 berdin 0. Orduan, hemen, zertaz konturatzen gara, dala lehenengo mota, ez baduzuen bideoa ikusi, bigarren mailako ekuazioen bideoa ikusi, bigarren mailako ekuazioak dauz 3 motatakoak, eta hau da lehenengo mota. Eta lehenengo motan, aplikatu behar da formula. Bai? Egingo dugu,
formula da minus b plus minus, bai? Beraz, azten gara. Minus b, minus amar, plus minus, amar karratura, ken lau, bider A, bada iru, bider C, minus hogeita hamar, zati, bi, bider iru, bai? Bida, iru da A. Bale, orduan hemen geratzen da, plus minus, erro barruan geratzen da, 484, bai? Ze minus bider minus da plus, beraz, 100, gehi, lau bider iru, bider hogeita hamar, bai? Zati, 6. Eta hemendik lortzen dugu honen erroa dela hogeita bi, minus hamar, plus minus hogeita bi, zati 6, eta hemendik bi erantzun, bai? Beraz, x bat izango da minus hogeita hamabi, zati 6, simplifikatuta izango da minus hamasei, zati iru, hau da x bat, eta x bi izango da hamabi, zati 6, bi. Bueno, eta orain, bi problema, mota holan oso tipikoak direnak, proposatuko dizkizuet. Lehenengoa problema da nahaste bat, bai? Nahaste bat. Klasean seguru egin dituzuela, bai? Eta orduan, hemen tabla bat egitea proposatzen dut, bai? Kasu honetan nahasten ditugu bi irin mota, eta bat beti da merkeagoa eta beste bat da garestia, eta gero nahastea beti da erdiko presioa duen nahaste bat, bai? Orduan jartzen dugu irina bat, edo irin bat, eta irin bi. Eta nahastea. Bai? Lehenengo zutabean jarriko dugu ze kantitate botatzen dugun irin bakoitzeko, bai? Kilotan. Bigarren zutabean jarriko dugu presioa, euro-kilo. Kilo bakoitzaren presioa. Eta hemen ja eurotan, zenbat gastatuko dugun irin bakoitzaz, bai? Orduan, esaten du, 1,10 euro kiloko 6 kilo irin nahazten ditugula, 0,70 euro kiloko beste irin mota batekin. Orduan, lehenengo irina esango dugu dela 1,30 euroko hori, eta horrenak dira 6 kilo, bai? Eta beste irina nahaziko duguna bada 0,70 euro kilokoa, eta jakin nahi dugu zenbat kilo honenak behar ditugun nahaztu lortzeko 1,10 euro kiloko presioa duen nahaztea. Bale? Orduan, nahaztea guztira zenbat kilo izango ditu nahazte honek? 6 gehi x, ezta? Irin bat gehi irin bi. Bale, eta gero, zelan kalkulatzen da zenbat diru gastatuko dugun, irin kantitate bakoitzeko. Irin batek bere kostua izango da 6 bider 1,30, 6 euro kilo bakoitzak balio du 1,30, eta erosten ditugu 6 kilo, eta honek emoten dau 7,4, biderketaren da. Kasu honetan gauza bera egin behar da, baina ez dakigun ezen baden x, 0,70 x, bider x, ezta? Eta hemen 1,10 bider 6 gehi x. Eta ekuazioa urteten da zutabe honetatik. Bai? Ekuazioa da 7,80, bai? Lehenengo irina. Gehi, bigarren irinaren kostua, bai? 7,80, gehi, 0,70 x, izan behar da nahaztearen kostua. Hau da, 1,10, 6 gehi x. Eta hau da ekuazioa, eta hemendik aterako dugu x, lehenengo biderketa hauek egin behar ditugu, beraz 7,80 gehi 0,70 x, da 6,60 gehi 1,10 x.
pasatuko ditugu ekizak alde batera, zenbakiak bestera. 1,10, x, ken 0,50 x, hemendik ateratzen du 1,2, berdin 0,40 x. Eta x izango da, 1,2 zati 0,40 direla 3 kilo. Honetan, galdera da, bigarren motako zenbat irin ipini beharko duguna astean, 3 kilo irin. Bigarren motako 3 kilo irin. Bai, ulertuta? Bale, honek nahazteak hori egin taula eta ondo egingo duzu taularekin. Bai? Bale, jarraituko dugu B buruketarekin, kasu honetan, honek geometriako edo, irudi geometrikoak agertzen direnak, oso tipikoak dira, bai? Batzutan lauki zuzenak, beste batzutan triangeloak, eta da apur bat honetan be marrazkia egitea gomendatzen dizuet. Kasu honetan daukagu triangelu zuzena. Beraz, hori da 90 graduko angelua duen triangelu, bai? Triangelu zuzen bat. Eta jarriko ditugu datuak, bai? 24 metro luze den soka batekin triangelu zuzena egin dugu eta katetoetako bat 6 metrokoa da. Kateto bat, bai? Hau da hipotenusa eta hauek dira katetoak, bai? Orduan, haietako bat 6 metrokoa da, nahi duzuena. Bale? Zer neurri izango dute beste katetoak eta hipotenusak? Bai, galdetzen du katetoa, beste katetoa eta hipotenusanen neurria. Bale. Baina, esaten du 24 metro luze den soka batekin egin dugula marrazki hau. Bai? Beraz, alde guztien batura 24 metro da. Bale, orduan hemen, zer ondorioztatu dezakegu? Ondorioztatu dezakegu, 24, adibidez, hipotenusa, izan daitekela 24, hau da guztia, ken 6, ken k. Bai? 24 da guztiaren neurria, ken kateto batena, ken beste katetoarena. Da, hipotenusaren neurria. Bai? Eta hau da 18 ken k. Bai? Orduan ja badaukagu ez ezagun bakarra, dala K. Eta triangeluetan, triangelu zuzenetan, zer da betetzen dena? Hipotenusa karratura, bai, Pitagorasen teorema. Dela kateto karratu, gehi kateto karratu. Bai? Hau, Pitagorasen teorema jakin behar da. Eta orduan, formula aplikatzen badugu, baina hasi gaitezke K kalkulatzen, orduan. Gure hipotenusa da 18 ken K. 18 ken K karratu da, izango da kateto karratu, gehi 6 karratu. Beste katetoa da 6. Bai? Eta hemendik despejatu behar dugu K. Baina kontuz hemen agertzen da identitate nabarmen bat, biderkadura nabarmen bat, eta hau aplikatu behar dugu formula, bai? 18 karratu, ken bi bider 18 bider K, 26 K, gehi K karratu. Berdin K karratu, gehi 6 karratu. Kasu honetan, K karratu eta K karratu, pasatuko da lez K karratu bat kentzen beste aldera, 0 izango da, beraz kendu alditugu, eta despejatuko dugu hemendik K, orduan geratzen da 18 karratu, ken 6 karratu, bai, 36 K. Egiten dugu eragiketa, eta honek ematen du 288, 36 K. Eta hemendik K, 288 zatu 36, da 8 metro. 8 metro da beste katetoa. Eta galdera da, zenba da beste katetoak eta hipotenusak, beraz, hipotenusa esan dugu dela 18 ken K. Beraz, zenba da hipotenusaren balioa? 10 metro. Bai?
ulertuta, normalean, triangelu zuzena denean, Pitagoras erabili beharko duzue. Bai? Beraz ikasi formulatxo hori. Bueno, espero dute gustokoa izatea bideoa, badakizu horrela bada like emotea, eta hurrengora arte, animo!